Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Ainize Muratorirekin egonen gara, bera Nafarroako Frisona elkarteko teknikaria dugu eta zertan dabiltzan eta azken berriak kontatuko digu, ondotik albaitaritzaren atalean Miren Sagartzazurekin egonen gara, Mirenek kontatuko digu genetika arloan albaitaritzak zer eskaintzen duen eta sindikatuaren atalean Gipuzkoako ENBA sindikatuko lehendakaria den Iñakirekin egonen gara. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Xabier Abasolorekin egonen gara, bera aberekingo teknikaria dugu, eta berak ere zertan dabiltzan kontatuko digu. Ainize Muratorirekin gaude oraingoan, badakizue bera, Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dugula. Eta Ainize, azken aldian ondu ginelikan, beste batzarra hortxe izan duzen garai horretan, eta bai aipatu zenuen, web horria, azkenean erraminta oso garrantzitsua da elkartearentzat, web horri bat izateko, eta azkenean eduzue bazkideak, baliatzea web horri horretaz. Ez dakit momentuan nola dagoen web horria, eta ze informazio duzue asmoa bertan, zintzilikatzeko? Bai, web horria martxan jarri zen, bilera orokorrean komentatu genuen eta aurkeztu genuen, eta martxan da. Eta horren aurkitzen dirana, pixka bat da AFNaren azalpenak eta aurkezpen bat, eta gero aurkitzen diran datua dira alde batekan albisteak, esne sektoreari buruzko albisteak, bai, gure aldetikan AFNari dagokionak, eta gero bestela, momentu honetan gertatzen ari dian gauzetaz. Eta gero dago beste zati bat jartzen du dokumentazioa. Da, sozio bakoitza edo bazkide bakoitza sartzen da bere kodearekin eta bere erabilpenarekin, eta aurkitzen ditu, momentuz hilabetero sobre batian paperian ematen dizkiegun bere datuak eta txostenak. Zertatzen da, beraiek hor sartzen baldin badira, ez dute itxen behar urrengo hilabete arte gure kontrolatzailea jutia datu horiek jasotzeko. Orduan, beraiek sartzen baldin badira, kontrola bukatzen denean eta datu guztia sartzen denean, astebeten hor dauzkate beraiek ikusteko. Eta ez beraiek bakarrik baizik eta beraiekin askotan albaiteroak ere bai, albaiterentzako txosten interesgarria dira. Orduan, horien kasuan guri deitzen ziguten gukari bilatzeko korreo elektroniko bitartez, eta orain bazkideak kodea eta ematen baldin badio, xuxenean sartu daiteke, eta askoz ez azkarrago, gure zai egon beharrian. Orduan, nik uste interesgarria dela, eta hori gero albisteak, eta beti bazkideak norbaitek zerbait saldu nahi badu, edo erosi, edo galdetu, horre bai dauka eskuragarri eta beraientzako prest. Bai, azkenean web horri bat erraminte ireki bada beti ere aldaketetan dagoena, aktualizatzen dagoena, eta informazio, azkenean abeltzainak bere esnetako behiekin lan egiten duelikan, datuak izugarrizko garrantzia dute, azkenean datua badakigu esnea bera litroko purua kalitatea eta hori dana horti direla diru sarrera garrantzitsuenak, eta beti ere gauza nola doa zen eskura izatea, inkluso mugikorretik ikuioan dagolikan edozen momentuan, hori balore handia du horrek, ez? Bai, hori da, azkenean da, edozen momentutan beraiek sar daitezke, bai, zuk esan duzun bezala mugikorre bitartez eta edozen gauza dela begiratu, ez? Bai datuak edo bai, azken finean orain bertan, adibidez, genomika egiten ari dian jendeak ere bai, iristen diranean emaitzak beraiei bialtzen dizkigu korreo elektronikoz, baina ere bai, beraien web horrian aurkitu ahal izango dituzte. Orduan, azkenan guzti hori lehenbaileen beraien eskuragarri izatea, interesgarria da hartu behar dituzten erabakiak hartu ahal izateko. Bai, alde batetik esaten aldugu web horri hori publikoa dela, ez?
edo zeinek ikus dezakela zeinbait informazio bertan azaltzen dena, baina bedu bere zatia non bazkideek bakarrik bere pasaitzakin sartzen aldiren, ez? Hori irikita dago jende guztiarentzako, baina datu horiek azkenean abeltzain bakoitzarenak dira, eta daukagun legearekin ez, hori errespetatu egin behar da, eta orduan, gero, egia da, abeltzain horrek norbaiti eman nahi baldin badio pasaitza, edo kodea eta begiratzeko, hori ja bere kontu, baina guk hori ezin dugu egin, orduan, zati hori, dokumentazio zati hori, nolabait, beraiena da. Bai, bestetikan, ezakit zuek ikuioetan ere ibiltzen zarete, ze percepzio dago, nolago sektore azken egun hauetan, euri dexentere bota du, baina desberdina da, segun Nafarroako ze zonaldean gauden, esaten aldu euri asko induela eta beste batzuetan aldiz deus ere, ez? Hori da, oso nabarmena da diferentzia, ez? Nolaitekan Iruñatikan goraldea eta bestelaia Iruñatikan bera euririk ez du bat ere egin, orduan. Hemen euri egin duen zonaldean, baina hor, ez dakit nik uste poziago daudela, esan ez bigarren korte egiteko aukera izango dutela, lehen urtean izan ez zutena, orduan, hor ere bai alde horretatik bintzat pixkat lasaixeago, baina gero egia da herriberakoak horrez dagoela, eta gero lasto aldetikan ez dago, prezioak ikaragarrigo dira, orduan hor badago, orain ikusi beharko da bai arto aldetikan, artoa ereiteko eta gero nola datorren, baina alde horretatikan euriekin iparraldekoak pozik, hegoaldekoak ez horren beste, eta gero esnearen prezioa, badakigu apiletekan aurrea denak, berakada garrantzitsua eduki dutela, eta orduan horre ere bai, negatibitate puntu hori ere bai nabaitzen da. Bai, Idortaren kasuan badirudi diru laguntzaren bat ere izanen dela, ez? Ezagik diru laguntzari nola banatuko duten edo zer dakizuek? Bai, hori ez duk esan duzun bezala, diru laguntza bat emango dute lehortea diala eta gero Ukrainiako gerrateak eta pixka bat horren arabera, eta jakin danez egin dutena da, diru laguntza, deixent, ez dakit, 353 milioiko presupuestoa ez daukate, eta egin dutena da banatu lehorteak, segun eta ze tokietan zauden, lehorte gehiago, gutxiago edo ze ondorioak izan ditu. Orduan, Nafarroa dago sartuta egoera ertain batean, eta hori da, jasoko duten diru laguntza esne bakoitzengatik izango da, idorte gehien jasan duten herrietako 60 euren 150. Hau da, hemen Nafarroan, bakoitzangatik 30,50 zentimo kobratuko dituzte. Da diru laguntza ona da, aski da, badakigu dena ez, aski ez dela, baina behintzat zerbait badago, eta hori gero diru laguntza horrena ez dute beraik eskatu behar, izango da diru laguntza xuxena. Ez orain arte azkenekoan abenduan jaso zutena eta aurrek urtean maiatzean jaso zuten bezala. Orduan, 2022ko paken arabera, fegak egingo duna da listado bat, esan ez, ze abeltzainak jaso ahal izango duten dirua, zenbat animaliengatik eta ze diru kopurua. Hor erne egon beharko da listado horiek noiz ateratzen diren, ze gero agertzen ez baldin bazera, edo ados ez baldin bazaude, 10 eguneko epea edukiko dugulako, hori erreklamatzeko. Orduan hor, erne egon beharko dugu, baina diru laguntza xuxen bada, eta azkenean, behintzat ez digute berriz, paperak aurkezten ibili behar. Hori ez da gutxi. Hemen iparraldean zuk esan bezala, euri bota duen euri puxka honekin, bigarren korte hori hortxe hasiko dire, eta, etxeko bazka lortu ezkero sakelete gutxio batera bar dute, baina Iruñati behitiko hortan, badire ikuiluak oso handiak, esnearen prezioa jeisten baldin bada hasi den bezala jeisten, ezagit sumatzen duzuen, zuek ematen duzuen kontabilitate horretan, behi kopurua bera ja batzuk hasi direla behiakaintzen edo... Baina ez bakarrikan herriberan hemen inguruan iparraldean ere Ultzamaldean, eta hemen ere jende hasi da behi kopurua jeisten, zurrumurroak ere badaude, badaudela behitegi batzu itxiko duten, salgai dauden, jubilazioak ere badaude eta egoera honekin nik uste dut horretik ez azkartu egiten direla, orduan, nik uste dut aurten urte bukaeran esneteako behitako abeltzain gutxiago izango ditugula Nafarro guztian. Ez dakit zenbat, ez nahiz ausartzen esatea bat, 5 edo 15, baina bai, berakada egongo da eta ikusi beharko egoera nola gainditu. Hori da, eskerrik asko hainizez, azkenean hor dugu pixu bat aktualitatea, hor dugu web horri ere momentu aldatzen joanen dena eta informazioa berria sartzen,
eta bueno, abeltzainei animo gure partetik ere ez, jarrai dezatela borroka horretan, eta pixko bat itxaropentsuago ikusten dugun etorkizuna, prezioa berriz ere esneak behar duen prezio hori lortzen duen, eta solastuko gara aurrera, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Aio. Aio. Albaitaritzaren atalean gaude oraingoan eta gurekin Miren Sagarzazu dugu, badakizue bera genetikan teknikari dugula eta ja urte askotako esperientzia sektorean. Talaxe da Miren, ez? Azkenean urteak segidan pasatzen dire eta badakigu Jose Etxezurieta ez, urte ibilbide oso luzea du genetika munduan. Eta, instanten jubilatuko den, hau da parte hortan, eta zuia orain dela, ezagik konkretuko zenbat urte hasi zinen berarekin batera genetikan lan egiten? Ez, aurten maiatzean bian inditut 5 urte berarekin, eta orduan beraia jubilatuko da abuztuan, eta pixka tokatzen zaiguna da esatia, izan direlako garelako izango dira. Orduan, gauden tokian Josek lan asko indulako, eta espero dezagun hemendikan aurrea ere, nila aurrekoarekin jarraituz, pixkanaka, hobetzen hobetzen mantentzen, eman behar ditugun zerbitzua bezeroentzako. Bai, hori da, ez? Azkenean, Jose, urte askoko esperientzia du, eta zu garai honean sartu ziren ere albaitaritzara, pixko bat urte batzuk izateko, elkarrekin lanean egoteko, eta behin beraia jubilatu orduko, zuk ere bidea ongi ikasi izatea, ez? Suerte bat izan da, egun batetik bestea, baizik eta 5 urtetan, naiz eta ofizialki ez izan, espalditxo pixka baita ardura gehienak hartutan itun, eta gero baita ere Jose jubilatzen delako, beste lankide berri badakagu, bera egiten du nire Lucia Jimenez da, bera egiten du lana gurekin, baina baita ere egiten du doktoradoa, orduan gabiltza erdi eta erdi unibertsitate eta gurekin iruditzen zitzaigulako interesantea guk ere unibertsitateekin lanak eta aurrera egitea. Bai, genetikoki hortxe zaudete ez, maila gorenean, eta azkenean zuen bezeroak abeltzainak dira, baserritarra dira, ez dakit momentu honetan zein egoeratan daude? Da incertidumbre garai bat, ez? Pasadegu aurreko urtea nahiko txarra izan zen, urtearen bukarako pixka derrekuperatu ziren prezioak. Urtarrilea eta martxoa pila arte nahiko politak izan dira, esnearen prezioa pixka bat ordaintzen zelako tokatzen zena, eta orain jetxi da esnea, ez asko baino bera egin du, eta hori baino kezka gehiago sortzen du gaur egungo lehortiak. Iruditzen delako ez dagoela eta egongo den belarra, lastoa eta oso garestia egongo dela. Bai, hemen iparralde honetan dena den euri pixkoa bota du ez, azken aldi honetan, baina ikusten da ez, behititik heldu diren bazka horiedanak, nidortea izugarria, hazienda bazkatu behar da, eta ez dakit, azkenen izan momentu bat genetikoki zueko bekuntzak egiten dituzue, ez dakit, ze eskaintzen duzuen albaitaritzan, azkenean esneko behietan adibidez, baserritarrak saiatzeko alik eta etekin gehien atatzen. Ez, gure arloan nahi duguna da zerbitzu integral bat ematia. Orduan guk eskaintzen du lehenengo pausoa izango litzateke genotipatzea animalia jakiteko zure ikuluan zeintzuk dien onenak eta zein eman bartzaio aukera aurrera jarraitzeko. Eta geho hori dakizunean, inseminatzen dira sexatuarekin onenak, zu nahi dituzulako ondorengoak oienak izatea, eta hain onak ez dienak edo, inseminatzen dira aragitakoekin, deitzen zaio, inglesez dena izaten duz, bifondeiri, baina azkenean da, hain onak ez dienak, jaio beharrian frisoi bat, aragitarako nolabait balore txikia dakana, erabiltza beste arraza batzuk, hartan aragi hori merkatuan gehiago balio izateko. Bai. Eta hori eskatzen dugu genotipatzea, inseminatzea, eta gero da ditugu baita ere lankide batzuk, enbrioak egiten dituztenak eta bat, suposatzen da zure ikuluan behi hon bat baldin badago, zu nahi dituzula behi hori bezala asko ukitza. Orduan enbrioak eta batzuetan ere hortarako egiten dira. Bai, orduan, hobekuntza aldetikan, hor duzuez, aukera zabala, paregabea, eta ezagit, azkenean ikulu batean, hau asko dire, behi asko daude, eta ez ze punturaino sumatu zuen zuek behar bada, batzuk hasi direla buruko purua murrizten, eskasi eguali itxik delakoz, edo zer erabaki hartzen dituzte ikuluetan. Bai, runruna hori eitzen da, ez? Azkenen jendea, bazka igotzen baldin bada, saiatuko dana da,
ba igual behi honenak eukitzea etxean, baina igual erdi dien horiek, ba bueno, nola jana balio du ekoizten duna baino gehiago, ba igual bai, jungo gea gutxitzea segurazki buru kopurua. Albaitaritza Nafarroan sortutako enpresa, ezagik albaitaritza zuek adibidez nondik, noraino mugitzen zarete, zuen genetika hobekuntza horiek eskaintzen abeltzainei, non ibiltzen zarete? Bueno, ba guk Espainia guztian gabiltza eta bueno, justo bandela bi aste, ba Jose nola jubilatu bartzen eta ba gerente eta bilo, ba bisitatu ditu gure distributzaile guztia eta bueno, Espainia guztia zeharkatu genuen. Dakau Kantabrian, Asturias, Galizin, Toledon, Andaluzin eta Katalunia. Osea, aste batean, bueno, kilometro pila bat egin ditun, baina bueno, oso ono izan da guretzako, ba, denekin egotia, aurpegiz jasotzea beraien iritziak, zer hobetzea, zer dakagun ondo, eta nik uste dut interesantea dela beti harreman horiek eukitzea. Bai, abeltzainen ikuspegia, bueno, hemendik kanpo ere Espainia mailako hortan, ze bilatzen dute, antzeko gauzak arazoak berdinak izaten dire, edo bilatzen duten behiaren morfologia edo ezaugarriak edo betzeko dena antzeko izaten da leku guztietan? Ez, bueno, gu filosofia bezala pentsatzen dugu behia daudela esnea emateko eta esne hori kalitateko izateko. Baina gero daude Espainia zona batzuk oraindikan ba ez dakit nolabait, behiaren itxurari garrantzi asko ematen zaiola eta hori adibidez ba Andaluzia garrantzi asko ematen dio behiaren morfologiari. Igual Naparrun baia ikulua beste ikuspuntua dakate eta igual gehiago da ba, produkzioa, grasa, proteina eta ez hainbeste behiaren itxurari, baizik eta beraien produkzioari eta baita ere orain gero eta garrantzi gehiago hartzen nahi da behiaren osasuna. Azkenean nahi ditugu behiak asko ematea, baina asko irautea ere. Zen azkenean behia nolabait dira etxeak kotxea bezala amortizatzen dira urtea beteara. Orduan ba, behiak betetzen baldin baditu 5 urte, ba 3 urte baino beto. Bai, hori da, garai batean bai eskatzen zitzaien asko behiari, baina ikusten zen ez, nola bere biziraupena edo errendimendua urtetan gutxitzen zen ez, hori hobetzen izanetan. Hori da, ekilibro bat bilatzea esnea eman behar du, baina baita ere biziraupena ere behiai eman behar zaio. Orduan ekilibro bat bilatu behar da horretan. Hazien kasuan, hazi sexatuak, zuek azkenean izaten duzu ez, aukeratzeko, hazi desberdinak ez dakit nondik lortzen dituzu zuek ere hazi horiek. Ba, gaur egun gure probeedore importanteena da Estatu Batuetakoa, ST Genetics da, baina gero Europa mailan ere oso hornitzaile ona ditugu, ba, Inglaterran, Holandan, Alemanin, eta bueno, Europako genetika ere ba, gero eta garrantzi gehiago hartzen nahi da, ba, genomikakin, eta azkenean bizi garen mundua da informazioaren mundua. Orduan, gero eta informazio gehiagoki, gero eta aukera gehiago erabaki zuzenak hartzeko, baina baita ere gero eta lan gehiago. Naiz eta informatika horregon, lana ez zaigu falta. Bai, genetika mundu horretan ezagit gauzak asko garestitu diren, badakigu ikuspegi izan behar dela inbertsio bezala, baina gauzak ere garestitu dire. Bueno, ez nuke esango justo guk eramaten duguna ez dituzte nolabait dena daka garrantzia ikulu batean, baina azkenean guk gea ikulu baten gastuen 2-3 orduan gure igoera, ez zait iruditzen egon denik ere ez daka olako gasoilak edo argindarrak edo baska azkenean da 130 eta hori eragina handia daka guria. Bueno, eta gero baita ere igual komentatzea ekofiz edo noizbait aipatu dizu eta azkenean saiatzen nahi dena da genetikakin aukeratzen behiak gutxi, osea adibidez litro berdinak ematea, baina gutxigo behar izatea, jana gutxigo behar izatea. Eta horrekin lortzen dena da azkenean inpaktu ekonomikoa oso handia da eta gero baita ere gaur egun hain kontutan hartzen den ingurumena eta gehiago zaintzea edo efizienteagoak izatea bilatzen egia baita ere. Eta etorkizuna bate daki, gaur egungo aurrerakuntza guzti hauekin, bildurra ematen du, zer lortzen alden, genetikoki ere, eta zuek badakizu zer nondik heldu den berriren bat, edo dagoena ez da gutxi eta aurrera horrekin ez? Nik uste dagoena ez da gutxi eta bain da hori lortzea efizienteagoak izatea adibidez elikaduran, gero eta pisu gehiago izango du, zen azkenan gero eta gehiago kostatuko da elikadura ekoiztea. Eta nik uste hortik joango diela gauzak, eta gero baita ere bai komentatu dizutena, lehen sexatua erabiltzen genuen nahi genitulako urruxo honenak, eta hoen sexatua ere baita erabiltzen dugu animali horiek onak ez dienak aragitakoekin inseminatzen dugu, inseminatzen nahi baita ere kasu honetan arrakin. Zergatik, porque arren rendimentua egokiagoa da aragitarako.
Orduan, igual lobekuntza bezala hori. Bai. Hasi sexatua ere iritsi da, haragitakoentzako ere. Bai, hori da, diversifikazio hori ez bakarrekan esneari begitu, baizik hainuna ez direnei, etekin haragitekinak ateratzeko. Hori da. Oso ongi miren, ikusten dugu hortxe zaudela, buru-belarri sektorean sartua, eta aurrera ere izango du aukera, zertan zabiltzaten kontatzeko, ze berrikuntza diren azaltzeko, eta bitartean, euria botatzen duen, bazka unitziten den, eta abeltzaina pixko bat gustorago edo behintzat etekin gehiago ateratzen duten beraien ustiatik gehi. Eskerrik asko miren. Zuei, mila esker. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude, eta oraingoan sindikatuko Gipuzkoako lehendakaria den Iñaki Uenagarekin gaude. Eta Iñaki, ezagit, maiatza bukatzeko ze balorazio egiten duzu Iñaki, nola dago pixka bat sektorea? Balorazioa, urtea aurra doa. Lehen atzeneko balorazio egin gendenean, notizio onak genezkan momentuan. Baina berriro ere urte honetan malda beti gora etorri zaigu udaberriakin batera. Alde batetik eguraldiak ere ez digu laguntzen, lehen urtean bezala. Neguan hotzagatik edo euri gutxigatik Gipuzkoako kasuan binin forrajeak gutxiago horren kortean biltzen ari gera o bildu dira. Eta euria itzen kostatu zaio, baina maietzan euri asko egin du, erditik onera, eta bigarren kortean zai, eta hartuak ere itxiko zai, lanean. Hori da, alde batetik prezioak kezka, bestetik bazka nola heldu den ikusiko dugu, da parteri begira gero ere, eta beste gai ere energia berriztagarriak ere zuengan sortzen du kezka bat, edo orain dela 10 bat egun ere prensa hor bat egin zenuten ere, ez dakit zer aipatzen alden horren inguruan. Guk elkartean, sindikatuan, azterketa bat egin dugu, elikagaien burujabetza eta burujabetza energikoak nola uztartu genezazken. Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak batean egin dugu. Eta horre eskatzen duguna da, lehenengo dotak eta PTS agroforestalak esaten dutena aintzakotaz hartu deila. Lurrak eskaiz dazukagu, naiz belazetako, sorotako eta baita barazkiak eta hortuetako ere lurrak justu dauzkagu, Gipuzkoan eta Bizkaian, eta balio handiko lurrak energia berriztagarria jartzeko, naiz plakak, argi indara sortzeko plakak edo haize horrotak sortzeko plakak, haize horrotak jartzeko, kontutan izan ditezela balio handiko lurrak, nekazaritzako balio handiko lurrak direnak, eta gu ez gaude erabat itxita, badakigu energia berriztagarriak ere behar ditugula erremedio gabe, baina iruditzen zaigu beste lur batzuk aprobetxatu litezkela gauza horietako, eta nekazaritzako balio handi dituen lurrak babestu nekazaritza lanetako. Hori da, orduan alde batetik lurran kezka hori, energia berriztagarri horiek ekartzen duten ondorioak ere noskere kontuten izan behar dire, nekazariak eta abeltzainak baloratu, eta bitartean eguneroko lanean gogor jarraitzen duzue, guri kontsumitzaile kalitatezko produktuak ekoizten, eta espero duguna da merkatuak, gizarteak erantzutea, eta batik bat zuek merezi zuen prezioiek jasotzea, hori da helburua ez? Horren leheno aitatu dugu forrajean gaia nola dakagun, momentu honetan prezioak ere burrukan gabiltza, esnean prezioak maiatzeko hil honetan burrukan gabiltza, jetxiera handi bat adibidez Lactalis edo Pulebak industriak ezatu du,
anuntziatu zuen, horri frente egiten, nik uste dut estatu guztiko esne sortzaile guztik gabiltzala, eta jetxi gabe aguantatzen joan, baina ez dugu lortu, maiatzean ez dugu lortu, eta oraindik ekainekoak argi ez daude, baina berriz ere markatzen dute beste jetxira txiki bat. Guk argi eta garbi urte damezkigu esaten eta ikusten dugu berriro ere kostean azpitik produzitzea etorri ginezkela eta hori berriro ere ganaduzalentzako kolpe handi bada eta lehengo urtekoa pasa aurretikan dano kontuatzegean eta gehiago ez dan jiztu. Garbi geratu da, Iñaki, sindikatutik, zuek duzuen ikuspegia, egoeraren balorazioa, eta denok espero dugu, guztion hobebarrez, gauzak moldatzea eta lehen sektoreak jarrai dezala indarra izaten, guztiok behar zaituztegu eta eskerrik asko, Iñaki, eta beste bat arte? Eskerrik asko eta urrun arte. Aberekinen atalean gaude oraingoan eta gurekin Xabier Abasolo dugu, bertako teknikaria, bertako hazibanatzailea. Eta Xabier, zu buru belarri hor zaude ez, sektorean sartua, aspalditxotik, urte pilo bat. Eta zuek azkenean ikusten duzu ez, egunerokoan abeltzainek ze kezka dituzten, nola dagoen sektorea. Eta berekin azkenean, erakunde bezala ere, abeltzaintza, nekazaritza lehen sektoren zati bazarete, ze bizipen duzu momentuan, nola ikusten duzu sektorea? Sektorea badago duda pilo batekin, ezta? Alde batetik, krisia basi zenetik, COVID-akin eta gero gerrakin eta badago zeharo astoratu dago, prezioak, lehen gaien prezioak eta hori batu zitzaien, aurretik ere zegoen sektorea zeukan egoera bati, ezta? Esne prezioak eta betik bajuak izan dira, eta gauza bat gehi bestea, badirudi okerrera ezin daitekela joan, baina beti dago zerbait, indikan gehiago fallatu dezakena. Eta hori nabari da, azken baten jendearen animoan hori nabari da, eta hau nola ez den piztu eta itzali egin diteken makina bat, behin itzaltzen direnean, behitegiak ez dira berriz martxan azten, eta hori nabarmen da, ezta? Pixka desanimo hori, nahiz eta momentu baten pentsatu diteken esne prezioa ere ez dagoen gaizki, baina gauza batek ez du bestea konpensatzen, eta behin erabaki bat hartzen duenean behitegi batek izteko, zaila da horri buelta ematea, ezta. Orduan, momentuan abeltzainentzat beraien diru iturri nagusia esnea dugu, behiaren esnea, eta horretarako etekinak ateratzeko beti ere ezagite zuek genetikoki aurrerakuntza handiak dituzue eta momentuan ezagit zertaz baliatzen dire batipat. Azken baten gu Aberekinen dauden zezenak hemen behitegietan dauden behiekin batera sistema berdinaren, sistema beraren parte dira, ezta? Orduan, dena baliatzen da testatzeko, behiak testatzeko, zezen berria datozelako, eta behiak eta abeltzainentzako etorkizuneko behiak izango diren horiek ateratzeko, eta orduan, dena gaude polsa baten barruan. Eta hor, gure ahalegina beti da, aldanik eta rentablenak izango diren animaliak lortzea, ezta? Eta hortarako egiten da, adibidez oin, Aberekin sartu dago proiektu baten, adibidez metano isurketak eta gutxitzeko abeltzaintzan, ezta? Metano isurketa horiek, metanoa berez da CO2 baino berotegi efektu gehiago duen gaz bat, nahiz da urteekin desagertuaz joaten da CO2 ez bezala. Eta orduan, guk geure harriko eskorra hor sartzeko, elkarteekin batera, konafekin batera eta sartu gaude proiektu baten, behien metano isurketak gutxitzeko, ezta? Hor, jarriko dira metano detektore batzuk eta ikusteko nola genetika zer eragin duen metano isurketa horietan, behiek
euren barruan azken baten badute halako fermentazio kamara izugarri bat, eta hor sortzen da metanoa, eta behien genetikan arabera barruko mikroorganismoak aldatu egiten dira, eta horrek eragina dauka metano kantitatean. Metanoa ez da bakarrik atmosferara isurtzen den gaz bat, behiak isurtzen duen metanoa ere azken baten energiaren galera bat ere bada, eta zenbat eta metano gutxiago isurtzen duen animali batek, energia gehiago gordetzen du esnea produzitzeko, haragia jartzeko. Orduan, bueno, asunto guzti horrekin badago ikerketa proiektu bat, Europako diru laguntza potenteak lortu dituena, eta aberekin ikerketa horren parte da elkarteekin eta beste ikerketa zentro batzuekin, Neiker eta Ainia eta batzuekin batera. Hori ere abeltzainen hobe beharrez, azkenean hortik ateratzen dena baliatuko dute, eta bestetik ez zuen genetikoki egiten duzuen aurrerakuntza horiekin, gaur egun abeltzaina baliatzen da, adibidez hasi sexatua, ez? Gaur egunean desente erabiltzen den aurrerakuntza, ez? Bai, aberekinek azkeneko zer esan, 4 urtetan, igual 8 aldiz gehiago saltzen da orain sexatua egin dela 4 urte baino, ezta? Gutxi gara ere uste dut alako numero batzu manejatzen dira. Eta hori alde batetik da, bueno, azken baten horrek ahalbidetzen dio abeltzainari, animali honenen oinordekoak gordetzera bakarrik, orduan beste guztiak haragitakoekin eman, eta haragitakoekin gurutzatutako aratxeak betik izaten dira gehiago baloratzen dizkiote, eta bueno, hortik atekin pixka gehiago atera dezake, eta bestalde, bueno, berari gehien komeni zaion behien alabak atera ditzake, ezta? Eta desde luego, nabarmen da joera hori, ezta? Sexatuak gero eta gehiago erabiltzearen. Orduan badakigu ez azkenean genetika hor dagoela, aberekinen genetika munduan ere hor zaudete betitik lanean, hor daude ere azterketa genomikoak, dana ziklo bada azkenean ez, dana elkarri lotua dago, eta helburu bakarra etekinak ateratzea balik eta gehien. Abeltzainek gu azken baten gure bazkideak, aberekineko bazkide printzipalak abeltzaina dira, eta haien onerako den guztia, enpresarentzako berantzeko ere onerako da, eta dena dago sistema berdinean barruan. Ongi Xabier, badakigu ez betiko moduan lanpetuta zabiltzatela, Nafarro mailan asko mugitzen zara zu ere, utziko zaitugu nahiz eta eguna luzea izan, pixka lana bukatu eta deskantxurako ere tarte hartzeko. Eskerrik asko. Mila esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.